Euskadi 2030 estrategia energetikoaren helburua, energia berriztagarrien erabilera sustatzea da. Bide horretatik, Euskadik biomasa aprobetsatzeko duen ahalmena oso garrantzitsua da. Basosektoreak 400.000 hektarea inguruko azalera du Euskadien. Alegia, Euskadiren 145%. Azken 40 urteotan, zuhaitz azalerak 112%-an egin du gora Euskadin, eta baso zurgaiak bikoiztu egin dira. Bioekonomia, ekonomia modernoen etorkizuna da, eta Euskadirentzat aukera handia. Ikuspegi energetikotik, gure baso baliabideen ingurumen arlokoa aprobetxamendu jasangarriaz gainera, nekazaritzako hondakinen edo industriako aprobetxamendu energetikoa ere lortu nahi da. Izan ere, horiek erregai konbentzionalen ordez erabil daitezke, beroa sortzeko edo biogasa sortzeko. Energiaren bidea. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.